Danborina eta txistua, gazte oinen dantzamina asetzeko. Batzuentzat, tradizioa da. Aikotarrontzat gainera, gure dantza, gure musika, gure lana, gure bizia. Eta guzti horren oinarrian, erritmoa dago, perkusioa, danborrotxa. Danbor artean jaio, hasi eta ezi izan gara. Orain gure txanda da. Danbor berri bat asmatu nahi dugu. Aparteko danborra. Artisau handi baten gara jo dugu. Espela etxeko Raul parienteren gana. Aspalditik ari gara bere tailerrean lanean. Ikertuz, entzunez, ikusiz, ikasiz. Aztertuz, frogatuz, ekinez, irudikatuz, eta sarritan amets eginez. Bide horretan, inguruetako punta-puntako danborintero eta atabalarien laguntza ere izan dugu. Ergonomia zaindu dugu. Musikariok eroso egon behar dugu ondo jotzeko. Eskumuturrak, sorbaldak, besoak, bizkarra, mugikortasuna. Baina importanteena, soinua da. Eta soinu hori neurrikoa eta egonkorra izatea. Soinurik onena lortzeko, materialik onenak ikertu ditugu. Artisautza, berrikuntza eta azken teknologiak batu ditugu. Aukerako egur eta larruak. Eta karbono zuntza, altzairua bera baino gogorragoa. Egurra bezain arina eta aldaezina. Ez beroak, ez hotzak, ez ezetasunak, ezerk ez dio eragiten. Etorkizuneko materiala, etorkizuneko danbor eta makilak egiteko. Gure ametsa partekatzeko garaia da. Espelak ekoiztutako aiko danborrak. Aiko Early, Aiko Tech, Aiko Drums, Aiko Dreams. Etorkizunean oihartzun egiteko.